Betxu, ni horrezketakoenaz, izundi bazarrikue, hemen jaixotetzi izendarire amamanetik dator, eta ni bazarritzikenaz bizi, nik moin paruena momentu honetan, baina bazarritzikenaz bizi, eta ganaue badekot ardi batzuk eta hola, baina ez tekete gauzen dirik. Baize, akatza hemen da, persona nausizekin eta umiekin, gora bere biltzen. Nik karnetarek ekotxiena, eta esan dotzuten moduen, hoi momentuen parueno eta ez teketa arazo. Baina, pertsona nausizek behatzeko eta oinarte arazo ekin dago. Hoi momentu honetan, udaletxe jarri dut tasi bat. Deitzen dozu, ordaintzen dozu, eta joeten zara eta igoten dabe, umie zein nausizek. Darabiltze oso hori eta zila? Bai, no sepen, bai, nioin etxin egotera, ez, baina bai, uso dugu. Eta umiek eskolara joeteko, bueno, diputazioetik dekie, eta zizia. Eta, klaro, bidare pertsona bat haurek egiten dabe eskolatik kanpo, ekintza batzuk, eta horretarako bidare pertsona bat. Pixiko balitzek eskale bazter kalien, arek etxera joen, eta etxeretik etorri, eta baina hemen ibili biozu gora, bera eta gora. Claro, oin dekogu trena alta velozideko, dekogu bide bat, etxogun asko. Da depena, eta beste batzu, ez da lehenko moduen personak bakarrik hau esen nien hemen, ez tekila kotxerik, eta oin kotxe aukitzera, aluzko aurreratzen dotzu bidi, joeteko erozein lekutera, edo zerbait itieko, edo gauzak itieko. Bai, mote hotzu autonomia baia, mugiteko da. Hori da, totalmente ez. Bada hoxe esagutze duzuz, baserri batzuk dauna kotxe barik eta karne barik da hoxe? Ez, beti jentik izena bizidiez. Bizidiez pertsona gaztiek eta nausizekin, ez? Nagusize bakarrik eratu izenak eo? Ez, beti nausize bakarrik bizidizena peureteki karneta. Baina katza da hori, eta gero pasetan den, nobela biherrera joeten da nien be, persona nausiba badeko zu ondo badau zer, baina ezer badau, ez da kaleko moduen igual, etorri aldo txule pertsona bat etxeko, lanak etxeko edo pertsona utzi bazaitzeko, amenakaz gehiago da igual. Gora eta beraka hiltzeko jendia. Hora akatza da, bera eta gora eta beste akatzako zelan ez gari mozerritzi bizi, nobera, gara kanpotik biziten, ez da holan akatzi dut. Gora bera da, zeran kotxin gora bizi. Gora eruen persona nausizek, medikue, eta ez da lehenko moduen. Nik ez dut topetan nola lehenko hoxe. Akatza geizena da hoxe. Da, ordutegi handetik... Zeran, ordutegi handetik. Hori taxi egoteko da... Bai, zegaitik deitu aldotzazu, goizeko, ez dakidan, sortxiretatik edo, gabeko sortxiretara, deitu aldotzazu. Eta asteburutan bebardin da, goizien, eta goizien larun batetan berdira, ordu bisek arte petza da, domeketan ezeko. Baina eskerra da hori segaitik, medikon gana joan bihar badau, noberak ezin badau, por lo menos eruten dutxo bertaraino. Eta zo zer bihar badau ere bertaraino eruten dutxi, eske horren espada da, biherra itxera gentie, ez da lehen gomuden pertsona bat etxien egoten zana eta... Hori ze da arazu eta besterik Eta ben hori komentazuna abiar handiko trenan dauna dana bideo horretan da... Jo, ezke dau, etxuna, da zikinkerize, danako txe guztizek ipitiazkuze etxosun asko. Batzuetan oso peligroso goten da, zegatzik egoten da izotza hongo baitzeken moduen, baina kakatziaz beteta goten da. Lur guztizan, abeien hasi, eta gora nioko. Eta egunen baten istripu mate hongo da, eta guntxixingo da, mobiduko diozozetan. Baina ez dago hemen kotxi, baina ikusiko hazen kezelan dagoen kotxia, da, bidien be, jentik ezin dago ibili oinezi. Baina horra honek ez diz egun batetik. Ez diz egun batetik, eta saber zemat urte hongo diezan. Eta jenti oinezin ibiltzeko oso txarto dau, gora eta bere ibiltzeko, oso txarto dau bertan. Eta... Izordena pasitan da hortik... Jente asko ibiltzen zan. Oin ez da ibiltzen lehenko moduen, lehen jente asko ibiltzen zen pasi, bueno, onarte, torten ziren eta joeten ziren. Baina oin ez da ibiltzen, jakingo bazen que zemat kamion. Zemat zer ibiltzen dan hor ezin zara ibili, porque dugu, kriston, denbora txarra etxen dauenean,
kakatziaz betetan dotxo belarrizitaraino. Eta denpora hona dauenien hautzaz ezin da zuibili, da kotxiek eta inguruek etxosun beste esari. Eta gero ja trenain ja guenean zeu pentsatu zu horrek herriko afektakoa bela edo zeo zer aldala egin edo afektau danak afektutan da. Pasuak zelan geratuko izena, baserrin geratuko azarratute pasu barik edo... Hemen momentuen ez dut ikusten baserrin geratuko danik, katza badak isu, benefitzizue, ez dakiru, baina katza momentu hontan ez dakiu, zeratik ez dugu sartu, katza begitzen bakarrik apurtzen da bedana, bakarrik horretzen eta ikusten baduzu, ja apartzen da dana, baina ez dakit, bentak izango da, ez da izango, ez dakit, bero ikusiko dugu, zer zen, azizke bat. Vale, oso ondo, ez dakit... Nik ez dakit zeakatze zertuko txesun. Gero, hau da apurra komentateko, gero gukengo dugunea, engo gu jardunaldi bat, etorne dugunea tortia, emakumea gizonate bai, etorri, bat ez bere emakumeen perspektibakin dago baina gizona behaldiz etorri perfectamente, eta hor itxen dugu gafo bat, dala hausnarketa bat, debilidades, fortalezas, ze gauza ona daukozen, txarra daukozen, eta guzti ona baserri baten bizitzaren hau hortik atetik urten eta honan panteu eta hau ikusi. Horrek ez teko dirurin presisorik, ez? Zeratik, hau ez tozu paketan ez egaz, baina akatza deko zena pertsona nausixe badeko zumi, badeko zu eta espadeko zu karnetik, fastidia. Porque dependidu zu beti bateron mataz, gora eta bera ibilitzun, gero mie badeko zuz eskola mailan haureke antolatu bidiez... Umieko zu ezo Bai, eta espada futbola, bekie bat trikitriza, o dantza, eta klaro, bilibizara beti bera gora, beti gora bera, ez dakizu. Beti bilibizara, hauren, etorri hona, beti bilibizara gora bera edo beti bilibizara. Eta hauren zerera, eta askotan igual gehizeutera puntuko lego, o lagunekin, hori momentu ontan ez deke edadia oso ondize, baina eradi pizkatekin, amazazpi urte kalera urtengo da, eta etortzeko hori izango da, Bai, izango da, gauetan, obera, etorri, eta guen, eta hoxe, nik hori ikusten dut, zeren aldetik, zeratik, klaro, hemen gabien ez dut tazizik eta ez dut zer, sortxirek arte dau, eta da eskerra deko gule hori, porque bestela, Eta hemen lehen, eskola noiz zer da horre? Oin eskolan, horre moten dabe mezi persona nausize bintzat. Por lo menos, pertsona nausize, pa aukin gehizien haurek goteko lekun bat, ez? Mezi moten dabe domeketan, eta gero apurtxu bat tertulize moduen itzen dabe, porque ez tiez ikusten hostien. Zatik gurutxut espada domeketan, jentie baserrizetako ez da ikusten persona nausize, eta mezi dekiles, eskerra momentu badeke, apurtxo bat egoten diez, mesa hostien, urteguneko ospatu, eta horren artien pizkat egonata aldizein. Eta hori aprobetxa leike, por ejemplo, jake mesi dauen ez dakit txetxeko, ez dakit, aktivitaten bat, emakumiek ez dakit biltzeko zeo zerre itxeko, eskulanak itxeko, edo zerre... Horrezteko, ez dut uste akatzik egongo leitzekineko horren arazoari, esatik gutxun ni... Edo zerbitzuren bat botate duzu fastakitxe, esaten nabil esati harren, baina ez dakit, ordenagailu bat euki horre internetekin, edo ez dakit sala bat euki... Esatik gutxut nik ezke ezin dutxu horretaz berbain, porque sosixu ediez persona nausize basarri bako txak, por los gure izen dauena pasartu inda, ez? Eta gure etzien da ama, nik aldo juen, baina ama izen bidau, izen bida bertan bizitzen. Gure izen dauena sartu da, bertan bizizkero gure izen dauenak, eta horretek ez estipulaute barau batzuk, edo zerrin bida bien, por ejemplo, anso zixu edan azelan mesi dauen, eta horrentzate ondo etorten jake mesi egoti, danak egoteko alkarraz domeketan, inbidabe, mesako, por ejemplo, 6 betera, pertsona bate garbitzen dago, eskoli edana, txandaka, bai. Eskoli garbitzen dabe eta eskola mesako zera zertzen dabe, eiteko mesia, txandak etzen dabe. Eta horrek etekiz antolatuta arau batzuk, eta nik etzen dut espezifikau arau zerak.
Vale. Así es que, hoxe. Bueno, eskerrik asko, ez gero, hori, egiten dugunean hori jorna hori, negozu etorri eta... Deitzen badoztezu eta espan haue, biherrien espan hau, joango naz. Erto, da apurra da, hori gauzak urteteko, ze arazo da ozen, ze... Hori, eta gero ez dakitxe, gero gu nahi dugune da, esplikako, baina urtetia holan talde bat, berez, azten da naia, gauzak gauzak eitzen eta talde hori gartzi liderroa edo gidaritza esatia, bueno, hemen gauzak enbidiz, bestakit bildu, eta nik esati gure dutena be... Da, ze falta da, edo oine taxia, imagina, denporakin taxia azten dela berandu aiaten, bestia, tal, hori guztia, ez momentu honetan oso posik, taxizen aldetik oso posik. Baina adibide, abiaro handiko trenazioen, por ejemplo, sortu dago, zikinkeri izan da, eta hori guztia, gauza horrek komentaten juteko, eta oztopo dana, pues... Aber zelan zertu leke izan. Ondino azten gabiz, baina... Horre alzola nien, horbe badeko zu Mariberta. Mariberta, pasako ara. Bizko, Jesus, hoize, ez tekote. Vale, nahikoa, sober. Ez que ez dakit zer zezal. Apurro da, sin más, hau da, lehenengoko hori observazion direkta jentia ezberbain eta... Ez que nik petxetan dutena ez da, etorri hona, mesedez, etorri hona. Etorri, zitzezu baketan ba. Por lo menos, nik zelan deketen kotxi ibili aldotu nik. Horrek emotozte libertade haundixez, egatik niak hortanan nik goruzok esabin naukin karneta batak ez bestiek, eta akaz bazan, zegati nik joen binitzen nien eskolaz kanpo ekintzan bat aukitzen abenien, antolatu binitzen, rausokue, zehorten igoten zaban, itxanon berari urtetan zabenien biharretik, urtetan zabenien nunbaitzetik. En cambio, noberak aukitzera karneta, bada diferente, joten zara bera, biherrien espasauz, joten zara bera, edo espasa zu biherrien basauz, gizona joten da, esati gure dotxut, ez da barri. Eta baserri aldetik, zelan oin baserrizek ez da bien emoten ganauek eta ezer, ez dugu zerten, bizkorrona, ez dugu ganauen aldetik dekogu ezer, eso bitxi dekogu. Eta hemen osketan ez da oso lan baserri asko ja bizi izenik? Ganauetik inorbez, gente geizena, gente geizena bizi da kaletik. Además, gazterize, nausixe dagoena geizena dau jubilaute. Eta ja badekien animalizek etekiez, baina ganaue behizek haukingo da bezango atzeko ausokoek eta atzeko baserrikoek eta bestiek antzekoek eta gero goikuek. Beste guztizek... Igual horra jongo gara gueltatxu bat emoten, da hor bat emakumia... Bai, anatzekaldin bebai eta hemen... Anatzekaldian? Bai, anatzekaldin bebai deko zue bat. Juanita deko naizena... Berak igual esplikoko txue edo, zer. Zati, berak ez... Bai, askotan izeten da diferentia... Claro, es que expectativa di es totalmente diferente. Persona nauzio, persona gazte hauek eta persona... Eta bakotxa beste modu batera da ikusten duz gauzak. Claro. Bai. Así es que... Bueno, horatz. Oso ondo. Ber, zelan ezertzen. Bueno. Astiro. Astiro, jongo gara itxe. Zeba zerritan gauz? Iparragirre gau. Bueno, izena deko beste bat, baina Iparragirre zekutzi hau, Iparragirrea danetarako Iparragirrea kontutan du. Zatea bien, hau baserri jau da bi bizitza gauz. Baina da, berezizi ikusten duzuenez, ez da markorik eta ezer. Orduen esotea behin bat orbeien ikigura bila bera hau, eta hemen aparte. Da gero zabila, bueno, txartu horriteko dekoraretan baldatzen da horre gauzak. Eta orduen zabila, bueno, ingo guz, baina ingo guz eskatza handikadien eta emetikadien. Ezta? Aparte mota, kortak erdizen. Hori da, baserri jau. Eta hemen zin bat emakumea bizizadien? Emakumeek, bueno, eske ni bizinaz nire hiru semalabakin. Eta gizona, hori da, boaz bizi gara. Eta aprobetxetan du gazte buruek, baserrezen aiztieteko kalien, eta orduen etortzen da bera, bero miekin, eta bueno, beti saltzatxo bat. Hori iket du, beti goten gara igual, amalau eta amabostero, horren miekin. Baina beste lan bizi gara agostu.
Eta herriko iurretako zerbitzuetan da parte hartu zuen normaltasunez edo behar duzunien zer edo... Bai, nik esango nuke baietz, zer, ez dakit, zehoz egaitik junbiun nire edo iurretara, ikoten gara. Eta gero intasitxe deku, bai. Baina, klaro, nik precisamente intasitxe zelan nireko txidekoten, eta hori, ez dute usau. Baina, horretan beba, bai. Bai, nik ez duko kejarik zerbitzuen serien, Ze, ez dakit, bazarrizien, behiegin da, deitu goten nien edo zer pasako lopezea, ez dakit, beti aten didozti ez da. Zeuek zu bizizaria meti baserritxik ez, behietatik eta ganauek ez, ganauek ez da moten ezer, orduen orain además, batxe bertan, kendu inoa segurote renaua portxo bat, ez da? Osea, gara zeuki ganeuek, kendu bat ganeuek, kortan etxi edeko bertan, eta entzartu, eta gurot, apurat renaua hau, eta gero ipini ondo pentsaute, enen sindikatuen hau, eta orduen ondo pentsatu, eta haber zer ipini edo txen neguen kendu inoaz. Hoxe, garbitxu terrenuek hori gure dago bai, esaten dozko garbitxu, zarratu patxaraz eta hori itxeko, gero pentsau ondo zer eta hori. Ze igual, bestelan, frutie edo beba igual, hobeto, ganeo ekin baino, ze ganeo beti dekie, badakizu, zaino misuz patxaraz. Zaino betiko el historia esto, lo otro, aquello. Da horretarako, precisamente, ez dut laguntza modurik, ez da, nik uste dut etxil ardure, behin badeko ze ospadak uste dut. Hori betzatzen da nik, ez da? Todo lo contrario. Orduen, ez dut zumuten motivazioan direko itxiko, eta, atorpetxo bat, oso zer edo haber zer baina hori, duda, ez da. Gero bai errentan hauni, eta, ikusi, haber, zepazotan lan edo. Este txiko. Bai, hori beten azkenien ez da laguntzarik, eta azkenien bihar bat ez dutzen laguntzarik. Jaten emonen bihotze zuen. Eta erosi biozu ez bat aten ez ebez. Egun como opzioa tienes que tener. Uste un bihatzuz eta eukin biozu egok hileko. Eurek egiteko. Ze egok espadako zu dobleko zaten ez duzko. Osea, logiko da. Horreten ez da laguntzen asko. Ez da? Eso, bueno, es que baterra sarratu esto, otro, beste gizelan esan ego garbitxu. Eurei, ez dut zuke egin mozu bien izan. Ertrak eta maiatzuk ez dut zuen moten ezer, esan gure dut, horre gauzak, laguntza... Topetan donik ez dut zira ardure. Ze ardura dan gauzan, zuen bai, ez da? Gauzak epin jendotzu ez, ardura dut txin gauzan. Baina hortik zelan eurentzap ez erztun ateaten, zango. Hori batena beste ez duzue... Hori da. Hori da, bero oiuek eta hori. Oiuek asko bostu inatez, da igual gehiago epiniko nukez. Egin pentsaten, ze... Bai, untxena balantxek, hor sekendu eta gauzarretzaten, bai. Da ero, hamene, zeuke hau jurreta da berez, baina bajaten zainien herri eta nun itxo zure bizitzegeia, Durango edo jurreta? Durango. Gu xenera, además, baina arte Durango. Durango xenera parte bateaz, eta besteaz jurreta eta horrekin, baina oin jurreta. Baina jokerie, klaro, mediku eta hori jurretan deko. Eta jurretan. Guten gara, eskolane umiepe jurretan da biluz. Baina konprak edo beste gauza batzuk nik uste dut. Zegaitik, justo, dekuleko matadarue eroski eta besti bainon, eta... Bueno, apurrakotxia ze beti holako lekuetan zoa izla. Ze, klaro, beste lan aparketako beste lekurik. Eta jurretan badau, eta hori dietxo guten gara horregatik baina, aparketako leku edauelako. Baina beste lan, esango nuke Durango nik. Lan nuke.
Vale, baso, ondo, gero, egunkonea ezingo gune da momentuz nabeiz galdetzen jenteari. Da erengo gune egun baten, edo gunea, hemen Bausketako, San Andreseko eta Santa Koloniako emakumie batun. Eta honen inguruan, zeuek analizi bat. Itxea, ze botate zuen, zelan zeakatzen dena hozez, horren inguruan zer, da holan talde bat sortu nopur bat horren inguruan. Orduan parte hartu nahi bagozu, ipiniko gara zoraz kontaktuan. Así que... Uba ize diurretan gabiz amaiaren gorkuruaz bera gauri laguntzen, así que bera bauko zeuen dara. Bibliotekan dagoen ez da? Bai, así que... Animatez ari parte hartzen eta... Ni urtan ibilinoz be bai, gimnasian da hori be bai. Zango ere da? Bai. Eta bueno, horre gauzak asko ez da jat, ez da. Pasak hau, situazioa behitu biozu eta... Bai. Epokako ten diez, martxan zauzenak eta bestin aporra geldi. Baina hori ja da... Bai, da gero guztu ebe bada, kotxenak eta nik uste dut ja, edade honetan, enbio gule guztu den jakunen edo, guztu den jakunen edo, ez du negin edo, ez da? Opoko, disfrutau bizitza, sentido honetan, ez da? Askotan bizitzen zuen osoari, claro, ailegetan zena, laro bai urte zezu, baina, no ailegan, ez dut ezerrein. Ero ez dut ezerrein ni guztu dugu jaten abizizenik. Claro, bai. Zer nire guztien jate asko bai nagusi zen. Hori da nirea. Eta uentxe bai nabila Andra bati laguntzen, da, bueno, esan zen ezela deko, ulceratori, ez da? Nire asko guztien jate, persona da, hor baitzen dutzen. Bai, drumen bera. Baina, horre gauzak, ez da, eta esan gure dut, nik hori oso ondo eruten dut. Bai. Da, haitxu itxotzi, pero horretu gure. Pasiatzi jatuko tera hori, eta hortik ez da. Ni gaz horri gauza dauz. Bai. Bai, ikusiko zaino plaka